Helio atomoaren orain lehenengo egoerak itzikatuak aztertuko ditugu. Bueno, Hamilton darra ezagutzen dugu, lehen aztertuakoaren berdina dugu, dugu bat partikulari dagokiona, bi partikulari dagokiona, eta gero daukagu hementxe zailagoa dugun elkarrekintza eta hauze perturbatiboki aztertuko duguna. Eta gero baita partikula independenten hurbilketa arekin hasiko dugunez, ezagutzen dugu, interesantea dugu, ze ezagutzen dugulako zeintzu diren partikula bakoitzari dagokion autofuntzioak eta autobalioak. Bueno, orain, hurbilketa horrekin hasteko, orduan lehenengo halako ohikoak izaten ditugun diagramatxoekin hasiko gara, beraz, guk lehenengo egoerak itzikatu aztertuko dugunez, lehenengo bi egoerak dira batez ere guri interesatzen zaizkigunak, lehenengoa dugu n berdin bat dagokiona, gero bigarrena dugu n berdin bi dagokiona, eta energiak dira, oinarrizko energia da -44,4 elektroivolt, eta bestea -13,6 elektroivolt ditu. Oinan, espinalde batera guzten badugu, oinarrizko egoera horretan egonik, ez dago endakapenik, ze L 0 dugulako eta ML baita 0 dugulako, baina bigarren N berdin bire dagokionez, orduan L-ren bario posibleak ditugu bi, L izan daiteke 0 eta bat, 0 bada orduan ML 0 izango dugu, baina bat badugu orduan dugu -1, 0 eta bat posibilitate ditugu, orduan ikusten duzuenez N berdin bi egoeran egonik, espinalde batera utzita orduan lauko endakapena dugu. Orduan, lehenengo eta behin, lehenengo egoerak itzikatuari dagokionez, orduan partikula bat izango dugu oinarrizko mailan, eta bestea izango dugu N berdin biri dagokion mailan. Energia, egoera honi dagokion energia, lehenengo egoerak itzikatua dugunez, orduan E bat dituko dugu, eta energia oso simplea dugu, izango dugu alde batetik, 0 dituko duguna, honi dagokion energia izango duguna, eta gero gehi bi, e bat izango dugu. Bueno, edo beto esan da, jarrezagun e bat gehi e bi. E bat dinot ze n berdin bati dagokiona eta n berdin bire dagokiona. Eta hauen batura daukagu -68 elektroivolt. Bueno, hau da daukagun partikula independenten hurbilketan daukagun energia. Eta oin zegoaz, joan gara aztertzera, zein den daukagun uin funtzioa. Ea uin funtzioa diferente izango ditugu. Ze mentxe ja jolastu egin dezakegu, ze partikula biak daukaten uin funtzioak edo egoera diferente izenez, orduan gora ezagun egingo dugune izango da, daukagun Hamilton darra espinen independentea denez, orduan separatu egin dezakegu zati espaziala eta espinari dagokion zatia. Zati espaziala ere, diferentea izan, bi partikulen zati espaziala diferentea izanez, orduan, horrekin jolastu egin dezakegu. Esate baterako, lehenengo hasteko, egingo duguna izango da, zati espaziala simetrikoa den ekarpena aztertuko dugu, eta simetrikoa dugun ekarpena ondorengoa dugu. Partikula bat, 1-0-0 mailan, eta beste partikula izango dugu, bi, n berdin bi dalako, eta gero hori L eta ML, edo zein bat izan dezakegu. Eta simetrikoa izenez, plus daukagu, eta orduan trukatzen ditugu bi partikulen ezaugarriak. Kasunetan, bat partikula daukagu ezaugarri honekin, eta bi partikula 1-0-0 mailan daukagu. Hori alde batetik, eta gero bestaldetik, espinari dagokion ekarpena, hau simetriko izanik, orduan espinari dagokion ekarpena antisimetriko izan behar da derrigorrez, eta horrek esan edu espin osoa, izan behar dela 0, mitxak hartzen den zenbakia, espin osoarekin dago lotuta, eta gero daukagu MS zenbakia. Singlete egoeran egon behar du derrigorrez. Eta singlete egoeran egonik, horrek duen izena, para egoera du, para helioa deitzen zai horri. Orduan, oinarrizko egoeran gorratzen baduzue, singlete egoeran genuen. Orduan, para helio egoeran genuen singlete egoera. Orduan, hori dela eta, orduan, mitxak jarriko dugu, para egoerari dagokion uin funtzioa uste dugu. Hau ez da bakarra, hemen ere beste posibilitatea izan dezakegu. Urrengoari dagokiona egoera tripleten egongo denez,
horrek duen izena, ja, zuzenean jartzen dugu, orto egoera daukagu. Bueno, kasu honetan, egoera espaziari dagokion ekarpena antisimetriko izango dugu, orduan dana da berdina, aldatzen den gauza bakarra dugu ikurra, minus ikurra, beste guztia berdina dugu, eta hori bai, kasu honetan, egoera espaziala antisimetriko izan da, orduan espinari dagokion ekarpena simetriko izan behar du, horrek esan edu S osoa bat izan behar dela, eta MS, hori dagokion MS, ba, diferentea izan dezakegu, minus bat, 0 eta bat. Bueno, orduan hemen ikusten duzuenez, baldin eta egoera espazial bat hartzen aukeratzen badugu, orduan L eta ML bat aukeratuta, espinarekin lotutako endakapena laukoa dugu, ze MS erekin lotutako hiru balio posible horiek ditugu, eta para egoera bat daukagu. Orto egoera hiru, para egoera bat. Beraz, lauko endakapena espinarekin lotuta dugunez. Guztira, beraz, egoera orbital diferentea kontsiatzen baditugu, lau ditugunez, eta beste lau espinarekin lotutakoak, orduan guztira daukagun endakapena 16koa dugu. Bueno, beraz, hau da, daukagun adierazpena, uhin funtzioak eta energiak daukagun partikula independenten hurbilketa kontsidatuz. Baina, zer esanik ez? Mentxe interesantea duguna orain aztertzea ze pasatzen den elkarrekintza kontziatzen badugu. Ze elkarrekintzak egingo duena, elkarrekintzaren funtzio nagusia ze izango da, hementxe dagoen itzelesko endakapen hori apurtuko du. Hori da batez ere egingo duena zergatik, ze karo, argi dago egoera diferenteetan elkarrekintza horrek izango duen eragina ez dalako berdin izango. Eta eraz, gure helburua hementxe izango da aztertzea zein den elkarrekintzak duen eragina, nola apurtzen den hementxe dagoen itzelesko endakapena hori. Karo, zer esanik ez nola egingo dugu, ba, beste oinarrizko egoera aztertzerakoan egin genuen bezala, egingo dugu lehenengo teoria, perturbazio teoria aplikatuz. Ze gertatzen da, hementxe dagoenen egoera endakatuak ditugu, hori ezen gertatzen zitzaiguna oinarrizko egoeran. Eta hitz eginera, daukagun endakapena itzeleskoa dugu, amaseikoa. Orduan, goratzen bauzue, lehenengo teoria, perturbazio teoria egiterakoan, egin behar duguna da, ba, azpiespazio honetan, egoera endakatuen azpiespazio horretan, diagonalizatu egin behar dugu elkarrekintzari dagokion Hamiltondarren ekarpena. Ez da makala, 16 bider 16ko matrizea eraiki beharko genukeen horretarako. Beraz, nahiko erronka gogorra dugu. Guk egingo dugu, hementxe egingo dugu, gauza simplea dugu, simpleago egingo dugu. Ze egingo dugu? Aztertuko dugu nola apurtzen den, espinarekin nola apurtzen den endakapena. Beraz, ze egingo dugu? Aukeratuko dugu, hementxe dagoen, egoera orbital bat aukeratuko dugu, eta egoera orbital horri dagokion espinarekin lotutako endakapena nola apurtzen duen elkarrekintzak aztertuko dugu. Bueno, hori kontsidatzen badugu, hori errazagoa dugu, ze kasu honetan, ba, hementxe hauek izango liratekeen daukagun L eta ML baterako, ba, daukagun egoerak, lau egoera horiek izango genituzken, eta hauek dira, ba, ja, azpiespazio honetan Hamiltondarri dagokion elkarrekintza diagonalizatzen dituen egoerak hauek dira. Ze Hamiltondarren elkarrekintza espinen independentea delako, eta egoera espin egoera hauek, ja, ortogonalak direnez, ba, egoera hauek dira, ja, Hamiltondarri, elkarrekintzari dagokion Hamiltondarrak diagonalizatzen duenak. Beraz, egoera hauekin jazuzenean da egin behar duguna, lan egin behar duguna. Bueno, beraz, lehenengo ordeneko perturbazio teoria aplikatuz, guk hementxe lehenengo ordenean, gure helburu izango da lehenengo ordeneko perturbazio ikustea zeintzuk diren bai para eta ortori dagokion energia berriak, zeintzuk diren. Hauek zeintzuk izango dira, ba, alde batetik, ba, ebatia kalkulatu duguna, gehi aldaketa, ez? Gehi bai para eta ortori dagokion aldaketa. Eta zein da aldaketaren adierazpena? Kasu honetan, badakizu egin behar duguna da, bai para eta orto egoeran egonik, elkarrekintzari dagokion ekarpenaren batez bestekoa. Hori izango da guk kalkulatu beharko duguna.
Oso ondo. Eta horrek ze esan nahi du? Ba, mentxe dagoen elkarrekintzari dagokion ekarpena hau kalkulatzea esan nahi du, ondorengo matrizea kalkulatzea, ondorengo integrala kalkulatzea. Plus, hau ez da minus, da plus, bat biren, egin behar duguna da, azken finean, hemen txagoen, uin funtzioa goian asterutakoarekin ordezkatuko dugu adieraz integralen barruan. Integrala, R baten eta R biren espazioaren espazio zoan, daukagu, bider, uin funtzioa, R bat, psi, BL, ML, hau, RB aldagai dagokionez, plus, minus daukagu, segun eta zein den para eta orto egoerak, eta gero daukagu hemen, psi, BL, ML, R bat, psi, bat, 0, 0, R bi, horren moduloen karratua, eta aztertu behar duguna, zati R bat ken R bi. Importantea da buruen ukitzea, ondoren guai, mentxe dagoen plus hori, para egoerarekin lotuta dagoena, eta minusa, egoera antisimetrikoarekin lotuta, orto egoerarekin lotuta dagoena. Beraz, plus, para, minus, orto egoerarekin lotuta dago. Bueno, hementxe dagoen modularen lehenengo ingo duguna izango da, hementxe dagoen uin funtzio guzti horren modularen karratua, ba, aztertuko du zeintzu diren, hemetik ateratzen diren ekarpen diferenteak aztertuko ditu. Bueno, hori lehenengo, ja, urrekoarekin, urrengoarekin jarraitu baino lehen. Hementxe aztertzen badu dugu, agertzen diren ekarpenak ondorengoak dira. Psi 00, R bat, modularen karratua, psi, bi, l, m, l, RB moduloaren karratua. Hori dugu ekarpen bat. Gero beste ekarpen gurutzatuak plus minus, segun eta zein den para eta orto, eta ekarpen gurutzatuak ondoren guak dira. Psi 0 bat, R bat, psi, BL, ML, RB, guzti horrek komplezu konjukatuan, eta horren agertzen dira psi L, ML, R bat, psi bat, 0, 0, RB. Hoi dugu ekarpen bat, beste ekarpen bat, baita gurutzatua dana, psi, bi, l, m, l, hau, r bat, komplezu konjukatua ere, psi bat, 0, 0, RB, komplezu konjukatua, psi bat, 0, 0, r bat, psi, bi, l, m, l, r, eta gero, azkenik, agertzen da baita, ekarpen zuzen, eta ekarpen zuzen, beste ekarpen zuzen bat. Hau dugu bat, eta gero psi bat 0, 0, RB. Bueno, interesantea da gauza bat, metxe, lau ekarpen diferenteak agertzen dira, eta adibidez, konparatzen baditugu, ba, bi ekarpen hauek, zuzenak direnak, hau eta beste hau konparatzen baditugu, argi dago, biak berdinak ez direla, ez da, hemen R bat agertzen den tokian, hemen RB agertzen da, ordan berdinak ez dira. Baina, hemen txagoen integralen barruan, integral egiterakoan, aldai aldaketa simple bat egin ezkero, eta aldai aldaketa hori da R bat, RBren ordez, eta RB, R batekin ordezkatu, bi hauek ematen duten ekarpena berdina dugu. Eta gauza bera gertatzen zaigu beste bi ekarpen hauekin. Beste bietan ere, bi ekarpenak diferenteak dira. Baina, integralen barruan, integral hori egiterakoan, lehen aipatutako aldagai aldaketa egin ezkero baita, bi ekarpen hauek ere berdinak ditugu. Orduan, lau horren ordez, zeingo dugu, aukeratuko ditugu, bi, eta gero, ba, bider bi egin, ez? Orduan, azkenik, zein da, hori egiten badugu, zein den aldaketari dagokion adierazpenaren integrala? Bueno, ondorengoa geratzen zaigu. Lehenengo ordeneko perturbazio teoria aplikatzerakoan, bai para eta orto hori dagokion aldaketak, aztertzeko egin behar dugun integrala, ondorengoa dugu. Ekarratu, zati, lau pi, epsilon azpi zero,
integrala R bat, R bi, eta lehenengo dugu lehen deitu dugun ekarpen zuzenak, beraz, bi uin funtzioen moduloaren karratuak dituenak, hori dugu ekarpen bat, eta gero daukagu, beste ekarpen hause dugu, gehi plus, jarriko dugu hemen jarraian, plus minus, ekarratu zati laupi, ez dakit hemen sartuko zaigun, orduan egingo dugun izango da, honen azpian jarri, zuzenean gehi plus minus, ekarratu zati laupi epsilon azpi 0, berriro R bat, R bi, eta orain hemen txedaukago psi bat 00 R bat, psi bi L ML R bi, kompleksu konjukatua, psi bi L ML R bat aldagian, eta psi bat 00 R bi. Zati, goian bezala, R bat, gen R bi. Bueno, hemen txe ikusten zuen, bi ekarpen hauek ditugula. Du, lehen agertzen zegoen bezala, hemen txe dagoen ekarpena badauka antza bat, edo interpretazio klasiko bat. Hau izango litzateke, ba, psi bat 0-0 egoeran dagoen ba, dentsitate probabilitatea, eta dentsitate probabilitatea bider E egiten badugu, hemen txe dagoen bat egiten badugu, da egoera horrekin odutako karga dentsitatea. Gauza bera bi L, M, L egoera horrekin, beraz, honek ematen duena da bi karga dentsitate horien arteko elkarrekintza. Nolabait, klasikoki ulertzen dugu. Eta izatez, ekarpen honi, ba, nolabait, J letrarekin izendatzen da. Eta honi ekarpen zuzena edo deitzen zaio. Ekarpen zuzena deitzen zaio. Bestaldetik, hemen txea daukagun ekarpena hau, honek ez dauka interpretazio klasikorik. Ez da hemen txea daukagunen antzekorik. Hau agertzen da, gure uin funtzioa derrigorrez, zati espaziala edo simetrikoa edo antisimetrikoa izan behar zalako. Eta hori nolabait da izaugarri hori, beraz, izaugarri kuantiko horrekin lotutako ekarpen bitxia edo diferente bat daukagu. Orduan, trukearekin lotutako ekarpen hori dugunez, ba, truke ekarpena deitzen zaio, eta K letrarekin izendatzu dugu. Eta honi, ekarpen honi, truke ekarpena deitzen zaio. Bueno, orduan, beste erabatean adierazita, hemen txaukagun, beste erabatean adierazita, aldaketa bai para eta ortorekin lotutako aldaketa era honetan adieraz dezakegu. Alde batetik ekarpen zuzena J letarekin izendatzen duguna, hemen jarriko dugu ba, ekarpen honekin honetan sartzen diren egoerak, bat 00 eta bi LML egoerak, eta gero daukagu hemen plus, minus, segun eta zein den para edo orto ez da, truke ekarpena eta baita sartzen diren egoerak bat 00 eta bi LML izanik. Bueno, alde batetik, interesantea da gauza bat ikustea, lehenengo eta behin. Ekarpen zuzena beti da positiboa, zenbentxe barruan daukaguna, daukagun ekarpenak beti positiboak direlako. Truke ekarpena ezin dugu beti derrigorrez, beti positibo izango denik. Hala eta guztiz ere, hemen sartzen diren ekarpen uin funtzioak kontsideratuz, honek ematen duen ekarpena K hori baita positiboa izango dugu. Orduan, kasu honetan dalata, kausa hause dugula da bai beti positiboak direla esan genezake. Eta orain txegur elburu izango da, aztertzea ze gertatzen den, zeinek duen energi bajuena. Zeka, energi bajuena duena hori izango dalako, nire lehenengo egoerak itzikatua. Bueno, horretarako hori aztertzeko egiko dugu alako diagrame simple txo bat, ez? Beraz, emagun hause dugula, gure hasierako EP0 energia. Beraz, partikula independenteri dagokion energia dugula. Gero, honi deituko diogu ekarpen zuzena. Bietan agertzen dana, bai para eta orto egoeran agertzen dana. Beraz, honek egize egiten du ekarpen positibo izanak, beraz,
elkarrekintzaren lehenengo eragina, ekarpen zuzena, ematen duena, egiten duena da, igo pixka bat. Bueno, pixka bat edo, kasu honetan, ez dugu kalkulatuko zeintzuk diren ekarpen horiek ematen duena. Ma, sigurazki, eta oinarrizko ekarpena, oinarrizko egoera, aztertzerakoan hori ez da oso oso txikia izango, bai? Baina, bueno, txegur elguro izango da aztertzea ez kuantitatiboki nola aldatzen diren lehenengo ordeneko edo lon aldatzen diren lehenengo goerak itzikatu dagozkien energiak, baizik eta gure elburu izango da aztertzea zeinek duen ze itxura, ze espina, kasu honetan ze espina duen lehenengo egoerak itzikatua. Bueno, orduan, lehenengo honetan, beraz, hause dugu, gehi jota egiten dugu kasu honetan, gehi jota, beraz, hemen txe dugu, P0 gehi J. Ze bietan berdina dugulako. Eta hemen ja bai segun eta zein den para. Eta orto egoerak gauzak ja ezberdintzen dira. Kasu honetan positiboa dana para egoerarekin dago erlazionatuta eta negatiboa dana gorazazue orto egoerarekin dago erlazionatuta. Non uin funtzio esati espaziala antisimetrikoa zana. Beraz, kasu honetan, hori kontutan hartzen badugu, hemen ja, hasten bada, hasiko dira gauzak bereizten. Zein da energia bajuagoa duena? Orto egoera. Hemen txau negatiboa dugulako. Beraz, hemen txe dugu, para energia bajuagoa, altuagoa izango dugu, eta orto egoera txikiagoa. Beraz, zein da lehenengo egoerak itzikatua, energia bajuena duena, orto egoera. Eta interesantea dugu, ze orto egoerari dagokion espina bat dugulako. Aldiz, para egoerari dagokion espin osoa, zero dugulako. Beraz, bitxia da nolabait, ze lehenengo egoerak itzikatuak nolabait da espina handiena duena. Zenba eta espina, kasu honetan bai, zenba eta espina handiagoa izan, energia bajuagoa dela atera dugu. Beraz nolabait ekarpen hori, eta batez ere truke ekarpen honekin dago erlazionatuta, bai? Truke ekarpen honek ematen du ezberdintasuna. Eta beraz honen arabera, truke ekarpen honek egiten duena da espina handiena duena, beraz energia txikiagotzea. Interesantea da nolabait, ze mentxe espinarekin, espinaren arabera energiak separatu inden direlako, beraz dagoen endakapena apurtu eginda, naiz eta elkarrekintza ari dagokion Hamilton darra espinaren independentea izan. Eta dana dago truke ekarpenarekin lotutako ekarpen horrekin dago lotuta. Hau da, hoin funtzioa simetrikoa, antisimetrikoa, sati espaziala simetrikoa eta antisimetrikoa izan behar delarekin. Bueno, beraz, hemen txatala honetan egin duguna da, helio atomori dagokion lehenengo goerak itzikatuak aztertuko dugu, aztertu ditugu, eta batez ere interesantea izan da, aztertzea elkarrekintzak duen eragina espinarekin lotutako endakapena apurtzerako orduan, eta nola, espina handiagoa duen ekarpenak, ba, nolabait favorizatzen dituela, edo beren energia txikiagotzen dituela ikusteak.